Aitor Oñatek erritmo biziko thriller batekin itzuli da literaturara, Robinen Nebarrebak da eleberriaren izenburua. Idazle bilbotarrak gaur aurkeztu du liburua Donostian, Elkar argitaletxearen eskutik. Eleberri polizako bat da, eta bertan gure protagonista, Nagore Samminaga, polizia hoia da, zerbait gertatu zitzaion polizian eta alde egin behar izan zuen, eta gaur egun istripu kimikoak ikertzen ditu. Izan zen saiakera bat, azaltzeko ekologikoki edo nik garai baten, ibili nintzen apur bat ikertzen edo irakurtzen petroleoaren bukaerari buruz eta bar, eta hor gelditu zitzaizkidan kezka batzuk, zalantza batzuk, eta hortik tiraka eraiki nuen, mikrosozietate hau, aktivistena, eta hortik abiatu zen. Eta gero horren gainean sortu nuen ja novela poliziakoaren forma ematen dion trama guztia. Kasu baterako deituko diote, hildako bat dago ura araztegi baten, eta segituan jarriko da ikertzen zergatik hildeen pertsona hau, eta laster konturatuko da, ez dela istripu arrunt bat, eta ari horretatik tiraka mundu ez ezagun baten sartuko da, ezagutuko ditu aktivista ekologikoak, munduaren gain populazioarekin arduratuta daudenak. Kasu honek antzekotasun handia izango du poliziatik alde egitera behartu zuen kasuarekin. Orduan hor barneratuko da ustez atzean utzita zeukan trauma hartan, eta aurre egin beharko die bere barneko demonioi edo arazoei, eta kasuak azkenean bere mundua hankaz gora jarriko du, eta hiru plano hauek bat egingo dute bukaeran. Personaia interesgarriak, eta batez ere protagonista izaten da bat, zerbait ikertu nahi duena, ezta? Eta alde horretatik bete-betekoa da Aitorrek asmatu duen protagonista. Zerotik sortu zen, egia zen, argi neukan ere poliziakoa izaten nahi nuela, ez generoa, eta orduan ikertzaile figura bat behar nuen, eta hori Nagore bururatu zitzaidan, eta niretzat alderdi ideologikoa gelditu zen bigarren plano baten, eta iruditzen zait Nagore oso pertsonai aberatsa, kontraesan asko ditu, bakartia da, baina aldi berean jendea behar du, uste dut bera joan da garatzen, eta bere ezaugarriak bidean joan da bera.